Zenbat alditan esan ote dio neure buruari egonari geldi hor. Zenbat alditan esan ote dio neure buruari utzi izan gitarra hor. Martxoak 7 egongo da kontzertu oso berezi bat Victoria Eugenian, eta egongo gea 4 emakume artista eta sortzaile, Elena Setien, Olot Salvador, Izaro eta ni. Kontzertuaren helburua da ikustaraztea emakume artistak, lehenengo hasiko dielako izebergaren puntatik ez, pixkat ikusgarriena dan hori erun nahi da beholtzara, aitzakia moduen pixkat berdintasunaren sustatze hori dana aurrera eramateko ez. Eta hasiko gara gu abentura bat moduen, da esperimentu txiki bat moduen, eta gero-gerokoak. Kontzertu honetan artista bakoitzak bere tartea izango du, bakoitza bere musikariekin egongo gera eta abesti batzuk joko ditugu, 5 abesti inguru, eta hortik aurrera agian beste gauzaren bat egingo dugu. Agian